Kaixo, arratzaldeon. Oraingo honetan programa berri batekin gatozkizue, Aupan bata du izena. Programa honen helburua Zarauzko Arraun Elkartearen eta ingurukoen gorabeherak zuei jakinaraztea eta guk ere pixka bat ikastea behaiekin batera izango da. Programa hau egiteko lantalde bat osatu da noski, programa guztien atzetik lantalde bat egoten da eta aipatu ingo ditu zeintzu dian taldekideak. Batetik daukagu Xabier Elortza, bera da Arraun taldeko batzordekidea. Gero daukagu Xabier Artetxe, bera esango genuke teknologiaren arduraduna dela. Gaizka Garmendia ezagutuko duzu hau, Arrauneko patroia. Eta ni neu Arantza Aldarlur aurkezpen lanetan nahituko naiz. Ziur naiz programa honeketan pixka bat ikasiko dugula eta zuen gustukoa izango dela, hala espero dugu. Eta esplikatuko izue pixka segiturak eta eukiko duen. Izango da historia pixka bat, arraun mundua ezagutu, lehendik hasi eta orain arte, didaktika pixka bat, jendeak ikusteko arraunean nola aritzen dian, nola funtzionatzen duen honek, eta elkarrizketatxo batzuk ere bai, gure arraulariei edo lehendakariei edo bertan lan asko egin duten guztiei. Programa hau 15 izango da, beraz, hause gure gonbidapena. 15 hor bestaldean izan nahi zaituztegu. Eskerrik asko. Kaixo, arratzaldeon, hemen dugu Antxon Ilarramendi, Zarauzko Arraun Elkarteko lehendakaria eta elkarrizketatxo bat egingo jo berari. Kaixo, Antxon, noiztik zaitugu elkarteko lehendakari? Urte batzu pasadia, ez? Nik uste zala 89an, 2000 urtean inguru hortan zan, eta, ordutikan, hemen gabiltza saltzan, da moitzen gaztekin, da festan bizkat. Eta ze asmorekin edo ze helburu zenuen hemen sartu zinenean, lehendakaritza hartu zenuenean? Asmoak asko izatea, baina printzipio zan, lehenoko egindako lanai jarraituz, pixkat aurrea ematia, talde hau eta klub hau, eta pixkat pauso bat aurrea ematia. Guzartu ginen ja 16 urte zamazkin ja klubak, bai, 10 urte, eta ja oain 10 urte pasata, pixkat esateako mungea, guk izan dako gauzako, guk nahi ginuna kluba suspertzia eta pixkat aurreitia pauso batzuk eman ditugula. Eta momentu honetan nola ikusten duzu zuk arraun taldea? Jende asko zeate, batzordekide aldetik adibidez? Beti ez inoiz ez da izaten nahikoatan taldeetan, beti lana dago, lortu behar da jende gehiago biltzia, gauza gehiago egiteko, aukere egiteko, eta batzordetan da, bat eskuak beti faltan izatea. Bestaldetik arraunlariak eta alde hortatik, aurten salto garrantzitsua eman dugu, bigarren trainerua osatzia importantia dago etzako, bigarren trainerua eskola bat izango, gorago jotzeko, gaztiek eta geopeko mailetan hor haidia. Baina, atik irikita dabe, beti gaztiek etortzeko eta zenbat eta jende gehiago, orduan da... Aprobetxatuko dugu, hemen konbidapena egiteko. Noski. Horbaitek animatu nahi badu, lekua badaukala. Hoi da, eta emakumeke bai. Zarautzan erdila emakumea da eta horientzako ere lekua badaula. Izen ditugu gure 10 urtea betan taldeek, neska taldea, baina ez dugu jarraipen bat lortu eta emakumeak. Emakumeak, kanpora eskutako. Menizaigo hemen bertan gelditzea, Zarautzen, menizaigo? Bai, Zarautzen aukera badaula eta zarauztarrak
beste baino eskaixo ez dira, emakume Zarauzkoa beste gainakoa badia, eta segurazki mutila baino satisfazio gehiago emango eski, osea, animatu zezte. Bueno, uste turra hunditan sartzen egeala. Eta entrenatzaile aldetik, entrenatzaile desente dezue, edo? Bueno, bai, maila bakoitzan, bai, beko mailetan entrenatzaile bakoitzan, maila bakoitza beria badauka, gero beste badago, komodine egite duna laugarren bat badago, eta gero helduekin 3 entrenatzaile hor daude, eta, bueno, horrituta gaude, hortikan. Ondo maldatzen zeate. Bai. Momentu honetan, alde hortatik, arlo teknikoan, jendeekin ondo hornituta gaude, mediku ere hor dago, prestatzaile ere bai, bueno, danetik. Eta edo zen proiektukin gertatzen den bezala, sponsorrak eta beharko dituzue, nola zabiltzate, sponsorra aldetik? Hoi, beti gehiago nahi izatea, ez? Zenbat eta diru gehiago eki, orduan da gauza gehiago egiteak aukera da gazu, baina guk eskarrak eman barra dazkagun sponsorrak, bi bintzat dazkau garrantzitsuakola, bai, imobiliaria, ja, urte mordua, mairu, 15 urte da mazkilagoekin, eta udalare, Zarauzko udalare bai, eta diputazioak, geho, Gipuzkoako klub guztiei laguntze diun nahi, ezker horiekin tiratze du. Eta noruzki, Zarauzko bazkideak, dazkau bazkide guztiak ematen laguntzakin. Baina, beti beharra dago, esponsorra zenbat eta gehiago, orduan daukera gehiago gauzak egiteko. Bueno, beraz, gutxi gara orain arte kontatu duzun honekin, ikuste dugu, arraunean ezka behar ditugula, batzordean jende gehiago sartzare badaola, sponsorrak ere bai, beraz, gonbidapen luze egingo dugu, Bai, noski bai. Hornitu samarrak zaudeten, jende gehiago parte hartu nahi badu batean o bestean, irekiak zaudeten. Eta zenbat eta jende gehiago gauza gehiago egiteko aukera dago. Orduan proiektu asko gelditzea, ez gelako iristen da, aliatze gentokiraino, ez? Gero, entzun da zerbait balizatzailean jende gehiago behar dela edo minimo bat berri izaten dezuela, esplikatuko zenuke pixkat hori nola dan? Bueno, leheno Zarauzko estropetan balizatze zuen Zarauzko moileko txalupazalek, bateleruak esatek ginen beti. Baina azkeneko urteetan Zarauzko moileko txalupak egetxin dira eta orduan gutxiago daude, eta azkeneko urteako estropan ja Bilbotik etorri berri zentzuen balizatzaileak. Bueno, gu berriz aigea lortze dugun Zarauzko taldetxo bat, hoi berreskuratzeko eta hala, ez da, aukera hori izeteko, beste estropa gehiago antolatzeko, gauza gehiago egiteko. Eta talde horiek prestatzen da jendia animatzen. Eta, bueno, nik uste bastante aurretuta dakau eta aurten sorpresa bat emate dugu. Zertu. Bueno, gaurko zauxe izan da dana, eskerrik asko Jon, hemen izateagatik, eta animo, segi zure lanean, ilusioarekin, eta ilusioarekin gauzak aurre ateatzea, eta haupen bata. Hori, haupen bata. Kaixo, arratzaldean, hemen geha, programa berrian, Zarauzko Arraun Elkarteak 25 urte 1983-2008 liburuaren egile batekin. Xabier Alberdi, hementxe dugu, eskerrik asko gure deiari erantzuteagatik, arratzaldean. Arratzaldean da zuei, eskerrak. Ditzagatik. Bueno, noiz hasi ziren hemen arraun taldeak eta martxan aurreneko estropadak noiz izan ziren? Aurreneko estropadik zaharrenan aipamena dakauna zautzen indakua da 1761 batean nina, noski garai hartan arraun talde igetzan. Da bertako arraun talde bat, arraunlari talde bate, apostu egite dute egeteiko arraun talde batekin, eta apostu horren inguruan egitea arraunketa bat. Geo, 20. mendian, baitare hor baia, Kontxan da mende hasieran deindako arraunaldiak eta bar, baina arraun talde bezala esango nuke, bai klub deportibo eta bai katxibatxi elkartiak sortze dian arte, 20. menderdilde hortan, ez da arraun talde gaur gune ulertzen duen arraun talde hori. Eta, azkenek urtietan, badakigu, hoxe nolabait daiga zehatzen ez, oro ditzen, Zarauzko Arraun Elkartia, 83an, nola sortzen den, bai.
Hementxe gaude, Zarauzko moila politi honetan, eta hola, behiratze dionik portu txiki horri eta hau zertzan, kostaldeko okerrena, portua hola begiratu batera. Gaina konturatu behar dugu, moila hau oso berria dela, izangoak Gipuzkoako berrienetako bat, 19. mende erdialde hortan eraikitzeu moila, hemen ikuste dugu moila hau. Honen aurretik, hemen bertan ibiltze zian, Santa Barbara mendilean babesian nolabait hor babes pixka bilatu berrian, eta hortxe kostan ben itxasontuak eta utziaz, da egia esan da, esango ginuke Euskal Herriko portuik eskasena, hila babesi gabeko portu bat, hortxe ondarretan kostan zuzenean txalupak eman berri izaten zituzten, eta arazo asko egin bai. Baina arazoak arazo, gero horrek ere beste balore batzuk edo landuko ditu, ezta? Solidaridade gehiago igual arraularien artean, edo badu zerrikusirik olako leku gaitzetan lan egiteak? Gaur egia esan da, gaur egunean teknologiari esker, askotan ez gara konturatzen, gauza egitea zenbat kostatzean, ez? Eta gauzak askotan errexitu ditugu gaur egunean, baina garai batian, zailtasunak edo zielako, medio teknologikoak ez zeudelako, orduan, alkarren arteko lana, biharrezkoa zen, auzo lana, askotan entzun dugu, nola orokorra izan da, gauzak egiteko. Eta noski zailtasunak handiagoa dianean, solidaritate harreman horiek senduagoak berdia gauzak iteko. Eta, egitea da, zautzen hori ikusteala, ez? Gero horrek bere emaitzak ematen ditu, noski? Bere emaitzak ematen ditu, bai. Eta oin esan dezu portua berri xamarra dela, baina berriago kiroldegia izango dugu, eta hemen umeek danak hemen ikasi duzu igeritan, ez da? Garai batian, bai. Mutikosko horretan hemen ikasi ginen, bai, igerian. Dio egia da, kiroldegiak eta india, eta, jendeak igeri iten hor ikasi du, egia, ez da hemen, nola teknika gehiagokin zango nuke ez da, baina... Itotzen ez ikasi, ez da? Txigora bera. Eta sarrerak eta irteerak arraun estropadetan eta beti leku berean izan dira o aldatzen jundia sarrerak eta irteerak? Bai, hor aitatu deuleno estropada zar hori 1771 bateko estropada zar hori, garai hortako estropadetan ez da gaur egunean bezala irtera eta helduera, iritxiera ez da leku berdina, ez? Hau da, ite zuen leku batetik irten eta beste leku batean bukatu. Gaur egunean ite dugu, leku batetik irten da ziago gain, da atzea berriz leku berdina bukatu, ez? Adiz, 1771 bateko estropa hori, Getaiarra eta Zaustran arteko estropa hori entzuten Moiarriko muturretik irten eta Donostiko Moian bukatu. Estropa zarrak, hori 19. mendeko estropa zar horiek ikuste du hola diela. Leku batetik irten da bestatia bukatzienak, gero aldatuko da hori. Bai, Getariarrak eta Zarauztarrak aipatu dituzu, eta ni askoitiarra izanek balearen gaia ikutzai badago edo... Ikutu beharko dugu. Hombre, Zarauztarrak garbatez zuen balia, noski? Ni beti eukidez zalantza, eta zuzenean galdetuta, eta gainera telebistan erregistratu bat gelditzen dela, okerrekoa balima da bueltak etorriko zaizkigu, ez da? Eta arraun taldeak ontsan ze paperra egin du, nola ikusten duzu? Ondo, azkeneko urtietan, benetan lan polita egin dituzte, eta berdatozen horietan, ia. Seguro baietz, ez da? Seguro baietz. Pozak emate ziguten berriz. Eta bain, mendela urdena pasadala elkartea sortu zenetik, ze valorazioa egiten duzuzok? Zure valorazio partikularra, arraunarena? Nik uste, aportazio hundu egin dula herriantzako, ez? Elkartiak, batetik benetan, merito bada 25 urtean arrauntalde bat zautzen bizik matentzia hori egia da. Eta gero bestetik, nik uste baitare herrian nola baiteko sentimentu hori piztu pixat indu baitare arraun elkartia da. Hor, kontxako markariak eta intzituzten igan da, izugarria izan zen, ze fenomenua izan zen 2006 urte hartan da ze... Antzeginean, geu ere, eta jendearen erantzuna... Nik uste eta alde horretan herriantzako positiboa izan dela oso. Oso ondo, hoxe izan da, momentu ez dana urrengo batean igual berriro deituko izugu. Eskerrik asko, Xabier. Hondarribiko 10. traineru jaitsiera Hondarribian 2010ko otsailaren 20an ospatu zen.
Bertan, Zarautz Arraun elkarteko 2 traineruk parte hartu zuten. 24 traineru lehiatu ziren. Zarauztarrentzat lehen estropada zenez, entrenamendu gisa hartu zuten eta batez ere bigarren traineruko arraunlari gehienentzat lehen lehiaketa izan zen. Estropada erlojukepean egin zen eta Zarautza 13. sailkatu zen eta Zarautzbeko arraunlari hasiberriak 23. Garbi dago emaitzek ez zutela inolako garrantzirik, baizik eta lehen esperientzia pozgarria izateak. Bertako irudiekin uzten zaituztegu.